Kontutan eukinde Gipuzkoan azkenengo estadistikak eta esaten da biela 193 hizkuntza desberdin dauzela. Honen aurrien hausnartzen da zeuzelan eragin behar dela eta zeuzelan esku hartu behar dela aniztasun linguistiko honetan. Berbasulo proiektua Elgoibarko izarrak Elgoibarko ikastetxe ezberdinei bai ikastolari, herri eskolari zein institutuari eskaintzen dion proiektu bat da. Nolabait bilatzen da bana beraien egoera dela eta euskeratik urrun aurkitzen dian aurroiei euskararekiko bizipen positibo bat eskaintzia. Familia ekintza batzuk sortzen hasi gara hurbiltzen proiektuaz. Hemen Elgoibarkoak diren euskarara hurbilduta dauzen familiak eta Elgoibarren bizi diren euskaratik urrun dauden familiak batu eta dinamika, tailer eta tertulia ezberdinek sortu nahi doguz kultura aniztasun eta hizkuntza aniztasun horreri aitortza bat deitzeko danon artien. Nolabait bilatzen dena da erabiltzaileei erabat egokitutako euskarazko saio batzuk eskaintzia, adinan arabera, beraien ulermen maila, beraien egoeraren arabera. Elgoibarren bereziki azken urtietan aniztasun linguistiko handia ematen ari da eta ikastetxeetan somatzen ari dira ere aniztasun hori, ez? Eta nolabait ikusten dena da askotan erreminta falta dagoela horri erantzuteko eta ikasle hauei nolabait euskararekiko hurbiltze kalitatezko bat edo hurbiltze egokitsu bat emateko. Orduan nolabait Berbasulok bilatzen da bana da hutsune hori betetzea. Gu euskaldune gara, gure kulturi dekogu, baina kasu honetan gaur eguneko jendartien errealidadie da aniztasune, eta orduen gure helburua da aniztasun hortan komunitate bat sortzie, guretik emon eta eurenetik jaso.